Kaixo, agur bero bat, egunon, eguerdion orantxe 12 baitira Donostiatik Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hementxe dugu Euskadiko txapelketaren eguna eta jadanik tirabira asko izan eta gero, kanporaketak egin eta gero, Euskadiko txapelketan eta federazioaren sarian arituko diren untzi guztiak hementxe dira Donostialdean eta uste dut momentu batetik bestera hasiko dela gaurko lehia hau. Argi dagoen azera da, ikusmin haundia zorrerazi duela Euskadiko txapelketa honek, batipat txanda nagusian arituko diren untzien artean, atzoko kanporaketa saioan, oso tarte txikia izan zelako. Bataz beste, 4-6 segundu hori ez da ezer. Eta ikusiko dugu orain abuztuko estropada nagusiak indarra hartzen hasten direnean, untzi bakoitzak nolako maila ematen duen. Hori da garrantzitsuena eta horrek zorrerazi du ikusmina eta jakimina. Jose Luis Erkizia Baserri, arranoari handia izan dakoa, beti bezala hementxe da gurekin komentarioak egiteko, eta guzti honetaz jardungo gara berarekin. Eguerdion, Baserri. Kaixo, eguerdion. Momentuz behintzat, esan daiteke, estropada eremua nahiko ondo dagoela, baina kanpokaldean hemen Donostian beti gertatzen den bezala egin beharra izango dutela gizonek. Estropada klasikoa da hau, 4 luze eta 3 ziaboga egin beharko dituzte arraunlariek, baina Donostia berezia da batipator akuariun eta puntetatik kanpokaldera, eta itxuraz, atzo urteko mariarik altuena izan da eta bajuena ere bai, badirudi horrek zeregina izan dezakela estropadan zehar. Zer itzi duzu? Bai, beti hemen leku hontan gertatzen dena, ez? Babesa dago akuariun eta islan barren hortan, eta hortik kanpo atera eta hor dago berdintasuna, ez? Hemen barruan itsasoa nahiko ona dago, normala den bezala, eta kanpoan badirudi trapaila pixar batola dagoela. Ikusi besteik ez dago, denak beren palkatxuakin, batzuk handixiago, bestea txikixiagoa, baino gabekoik ez dago aleik, ez? Hortxe, estropada eremu aritzarete ikusten, federazio saria izango da jokoan, eta kale banaketa ere ikusiko duzuen momentu batetik bestera. Lehen kaletik raspas arituko da, bigarren kaletik arituko direnak izuntzakoak izango dira, hirugarren kaletik kostapekoak, laugarren kaletik Getaria. Eta bat baino gehiago, untziak ikusten hasten denean harriturik izango da, Ondarroakoen Antiguako ama untzia ikusiko bai duzu hor bigarren kalean. Izuntzakoak dira arraunlariak, baina untzia ondarrutarrena da. Badakizue, Santurtzik eta Ondarroak beste erabatetara prestatu dutela denboraldia eta mutilak gehiegi eskargatzeko edo erabaki hartu dute onuntz, ez etortzeko erabakia. Baserri, izan daiteke eztabaidagarria, Euskadiko txapelketa garrantzitsua delako, euskaldunontzat oso bandera garrantzitsua, baina badirudi egutegia oso kargatua dagoela eta prestaketa beste erabatetara bideratu nahi izan dutela bai ondarrutarrek eta santurtziarrek. Bai, nik uste dut hemen nabarmentzen dela oraindik eta gehiago, federazioak egin behar duen lana, ez? Estropada prestatu eta egutegia lasaixio jarri, ez? Eta, Euskadiko txapelketai bere balori eman, ez? Jendea etorri hasiz. Launtziak prest dira, federazioaren saria momentu batetik bestera hasiko da, izuntzakoak pitin bat aurreratu behar, estatxa hortxel luzatuz, eta adostasunak eskatzen ari da itsasoko epailea. Oraintxe ongi kokatuak ikusten ditugu, hor duzue, epailea baita ere, megafonoa behekaldean duelarik, eta honek banderatxoa jaisten duenean, emango zaio hasiera. Badoa, orain. Getariarrek segundutxo ere galdu dute hor, baina launtziak badoaz gogoratu. Lehen kaletik aretako raspas, bigarren kaletik izuntza, naiz eta untzia ondarrutarrena izan, Antiguako ama, hirugarren kaletik kostape eta laugarren kaletik Getaria. Argi dago, favorito bat aukeratzen hasita Jose Luis Erkizia, kostape favorito nabarmentzat hartu behar dugula lehen txanda honetan. Bai, orain arte ikusitako egin dituzten lanetan ikusita, nik uste dute fuerte honetxkuen hau izango da. Ez da ahaztu behar ere Getariak aste honetan ere Zumaian irabazi egin du, laugarren ikurra irabazi du denboraldi honetan zehar, eta da talde bat, goruntz heldu dena, ez? Bere zarautzek trainera esateatziekin jende batzuk eta behanatu dituzte, mutil batzuk, eta neko denboraldi txukun egiten nahi dira, ez? Eta raspazti izuntza, etando honetan Bizkaitarran honore alden gorena usteko asmotan, ez? Borrokatuko dira. Hor dira beraz euntziak, ikus daiteke hurbiletik orain Lekeitioko gizonen lana, Goikoetxea xagua da patroi lanetan hor,
Eta ea zer egiten duten lekitxarrek gaurko saio honetan. Ez dute ez, urte osoan zehar onentsueren artean aritzeko modurik izan, eta hori ere izaten da mutilak suspertzeko eta animatzeko aitzaki hon bat, Baserri. Bai, esnatu hasteko pixka bat, ez? Bueno, hemen txapelketontan, naiz eta federazio sarian sartu egon, bueno, zerbait da, ez? Beste talde mordozka bat, kanpoan gelditu dira, ez? Hor dira, errekauntziko gizonak, kostapekoak, nik uste dut favorito direla, lehen txanda honetan, federazioaren saria lortu alizateko. Gero ikusiko dugu, Euskadiko saria, Euskadiko bandera nagusia jokoan izanik zer gertatzen den. Baina, momentuz federazio sari honetan, ikusi beharko da, untziek nolako erantzuna ematen duten. Oraintxe 2 minutu, estropada ziden eskerostik, hor dira getariarrak. Xabier Izagirre da, gaur patroi oso mutil gaztea da. Eta ikusten da jadanik untziak hor gora eta bera ikusten ditugu. Kanpokaldean beti bezala, pitin bat arrotua dugu itsasoa, eta hori oraindik ez direla guztiz irten. Bai, oraindik, bueno, luzean erdiparian daude, eta ja dauneko ikusten da, bueno, branka nola salto batzuk egiten ditun, ez? Hortik aurrea gehiago jongo da, ez? Momentuz, itsasoko gure kamera honek adirazten digunaren arabera, badirudi kostape hirugarren kaletik pitin bat aurreratu dela, eta hurbiletik dugun beste untzi arroxa, aretakoen untzia ere, nahiko txukun xamar ari da. Azken kaletik getari ere hor, behar bada, bigarren kaletik izuntza zerbait atzeraturik. Bai, eta hemen, bueno, esan behar da, nahiz talde batzuk honea ez etorri nahi izana, beste batzuk hau, nahiko txukun prestatu dutela, ez? Ikusi bestik ez dago, raspak daraman palkatxo hori, ez? Bai, berezia eta ikusgarria gainera. Ikusten duzue, hirugarren kaletik kostapekoen untzia Joseba Arbonaren agindutara zerbait aurreraturik, eta dirudienez, txanda nagusiari begira, Euskadiko txapelketari begira kale zozketa egina da, eta ikus dezagun horrentxe pasadizkigute datuak, lehen kaletik San Pedro arituko da, bigarren kaletik Donibaneko arraunlariak, hirugarren kaletik Hondarribia, eta laugarren kaletik Orio. Hori geroko kontu izango da, baina beti arrauntzale jakina izaten dute lehenbailen, ea nola gelditu den zozketa hori, behar bada esan beharko dugu, San Pedro eta Orio, Orio eta San Pedro favoritotzat edo ditugun untziak, ez direla hurbilean izango, Baserri. Bai, hor dago, ez, betiko kaku hori, ez, lehenengo kalea edo laugarrena zer hobeagoa gertatuko denez. Baina nik uste, bueno, atzo ikusitako denboek eta pentsaturik, bueno, ella topea etziela jongo lauak eta 6 segundon barruan sartu zirela, ni uste dut berdintasun handia dola, parekotasun handia, eta ikusi bestik ez dago, estropada nola jondira guain artekoak, ez? Hor da beraz, entrenatzaileek hartu beharreko erabakiek ere garrantzia dute, mutila asko dituzte, batzuk Oriok askotxo ditu, aldaketa asko ari da egiten, eta bat baino gehiago horrekin pitin bat despistaturik dago, baina ikusiko dugu, estropada onenak eta garrantzitsuenak orain dira jokoan, eta hemen bakoitzak bandera irabazteko onentsuena jarri behar ditu hortostetan. Bai, nik uste du Jose Luis Korta ja taldea neko borobiloiko dula, ez? Zuk esan duzun bezala agian, bueno, bestean aurkakuan aurrian despiste pixar bat ongi etortzen da, ez? Zinetan jende bea ikusi da. Tira momentuz interferentziaren bat edo zerbait izan da, baina ez larritu ikusle. Hemen txegara Donostian, zuzenean eskaintzen, Euskadiko txapelketaren egun haundi hau, Urkirolak, elkarte aritu da federazioarekin batera hau prestatzen, eta ez ahaztu, aurten kilometroak festa, Euskararen aldeko festa nagusia Donostian dela eta gaur ere bat eginik direla lan honetan, hizkuntzaren alde eta arraunketaren alde denak lanean. Hor ditugu erreferentziak, helikopteroak hor postura hartzeko, izan du arazo txoren bat, baina ari zarete ikusten untzien maniobra. Laister Koldo Aldalu lankideak emango dizkigu zehat mehatz epailek harturiko denborak, baina argi dagoen azera da. Kostapeke abantaila ederra daramala eta kontrakorik espada, ez dutela arazorik izango federazioaren saria eskuratu alizateko. Eta bigarren posturako ikusi beharko dugu nola moldatzen diren areetako raspas elkartekoak eta getariarrak momentuz izuntzakoak atzera xamar bai ditugu, Baserri. Bai, horrek besteai jarraitu ezinik, bueno, bere borroka partikularra eraman beharko du, ez? Zuk esan duzun bezala, Kostape lehenengo ziaboga aurrena egin du eta Getaria bigarren.
Orduan bi Gipuzkoarrak talde honetan daudenak aurreneko postuetan dijoazte. Kostapeko gizoneke lehen luze horretan egin dute lanik onentsuena, eta nik uste dut helburu batera izango dutela gaurko honetan. Gero, bigarren tandan, Euskadiko txapelketa jokoan izanik arituko duen untzi hoien denbora ahal izan eskero batena hobetzea. Hori behintzat lehen txandan, kontsolazio txandan arituta beti izaten da helburu bat, ez Baserri? Bai, bueno, aurreneko tandako utxinean atzeneko aio aurri hartze hori, Naiz eta ja txapelketan ez baliogarria izan egiten den denboa, federazio saria irabazi eta aurreneko tandari, norbaite hortak tartian sartu, ez sustotxo bat eman. Eta da, beren tandori irabazi eta aparte beste motivazio bat, ez? Eta balioko luke, referentzi bezala aurreko datorren txapelketetako, ez? Koldo Aldalur epaileen inguruan da, uste dute kanpokaldean eginiko ziaboga horren berri zehat mehatzoren emango digula, eta ea denbora horiek prest ditugun. Eguerdion eta aurrera, Koldo. Eguerdion, hau etxek izan dira denborak, Kostaperi jakina denborariko berena, 5 minutu eta 16 segundu. Bigarren denbora oberena Getariarrei, 5 minutu eta 19 segundu, 5 minutu eta 27 segundu Raspazi, eta 5 minutu eta 34 segundu Lekeitioko Izuntzari. Hor dira beraz, epaimaian harturiko denborak, eta hemen ditugu lanean, untzi guztiak, aurrekaldetik irudietan duzuen erreka, Joseba Arbonaren agindutara. Hemen atzekaldean Lekeitioko gizonak, Ondarrutarren Antiguako ama erabiliz gaur. Bai, oraindik denboraldia, esate bateako erdiparea etorri da, eta oraindik ontzi haiekatik ez do zehaztasun bat, batzuk egurrezkoakin, beste oraindik fibraskoakin. Nik uste dut aurtengo denboraldia oraindik horrela jongo dela, proba batzuk egiten, ez? Aipatu beharra atzo ere impugnazioak izan genitula, alde batetik San Pedrok, bestetik Donibaneko, hauen ustez ez dute ontzat hartzen Oriotarren untzi hori, eta uste dut denboraldi osorako tirabira badugula, Baserri. Bai, beti istilua dira, ez dakit zer esan, behar ote dira, badirudi, sekula ez dira konpontzen gauza hauek, ez? Nik uste dut hor, zehaz mehatz, araudia fin hartu berdela, finkatu, eta hori esaten den legetan, neurritan sartzez bada, denetatik, estropada guzti-guztietatik baztertu eta kito, ez? Ezin lehikena da, impugnatu, atzea bota, beste estropada bat egin hasi, eta beti istiluak, ez? Esate baterako norbea sortua berez badira, orduan, aleginak egin, norbea haiekatik horiek konpontzera, ez? Baina, badirudi, trainer hori istilutsua dela, eta, ateratzen din guztietan saltza dagola, ez? Hor da beraz, epaileen erabakia da, hemen, beste kasu guztietan bezala balio duena, eta horiek ontzat ematen badute kito. Aurretik, argi eta garbi Gipuzkoaldeko bi ordezkariak federazioaren sari honetan, laugarren kaletik Getaria bigarren, baina tira, ez dago diferentzi izugarririk. Kostape da aurretik, eta atzetik beste leia bat eginaz, Raspas eta Izuntza. Momentuz, Lekeitiokoak dira laugarren tokitik ies egin nahian ari direnak, baina badago diferentzi txiki bat areetakoen alde. Hor, momentu batean ikusi da, Joseba Arbona nola atzea begiratzen zuen, ez? Ikusteko, bestian gain zeukan abantaila, ez? Hurbiltzen ari dira berriz ere, baia inguruko balizetara, eta diferentzia untzi pare batekoa bada, aurretik nabarmen dator Kostapekoen errekauntzia. Getaria bigarren eta beste untziak desiente atzeratu dira. Lehenengo ziabogan 3 segundo atea izka Kostapek Getaria, eta oain badirudi, lau bato izango ditula, ez? Trainera pasatxua dago. 10:24 hor nunbait Kostapeko entzat. Getariarrentzat, 6 segundu, 6 segundu. Eta hirugarren posturako arrokeririk ez. Areetakoak aurretik, baina olatu aprobetxatuz saiatzen ari dira Izuntzakoak ere, oso parekatuak ditugu orain biak. Pareago ezin, ez? Sartzeko garaian, ikusi berda, aber nola iristen diren, ez? Maniobra honetan uste dute Lekeitiokoak hobeto moldatu direla. Ezatik, arraun txikia erori egintzaio eta neko istilutzu ebildu da, ez, proela.
irtera parean, hortxe dira. Raspas elkartekoak, baita ere izuntzakoak, Leia Polita Bizkaitarren artekoa, eta aurretik Kostape eta Getaria ditugu, eta hemen ere ez dago ez dena erabakita, ez da gutxiagorik ere. Estropada badirudi partitu egin dela, Gipuzkoarra beren aldetik eta Bizkaitarra beren aldetik, ez? Borroka. Ikusi da, bigarren kaletikan izuntzak niko ziaboga txarra eman dula, ez? Proelak niko arazo izan du ditu, eta bere arrauna hartu eta besteak lagunakin parean arraunean hasteko nik uste dut palada mordoska galdu egin dula. Hori garrantzitsua izaten da. Bai, dudarik gabe ez. Hemen dugu Kostapekoen ziaboga. Eta denborak ere baditugu, jakin nahi badituzu. Aurrera ba. 10 minutu eta 24 segundu eman dizkiote Kostaperi. 5 segundu gehiago Getariarrei. Beraz, 10 minutu eta 29 segundu. Eta Raspas eta Izuntza denbora berean sartu dituzte. 10 minutu eta 53 segundu. Hor dira beraz, epaileek plazaratutako denborak. 5 segundutako tartea Kostapek daramana. Biuntzi eskas, bat eterdi hor nunbait. Baina hori lan erditan harturiko erreferentzia da, eta orain 3. luze honetan ikusiko da norden indartsuena. Gero azken txampan eta azken luzean erabakiko da federazioaren sari hau norentzat den, baina bien bitartean hemen bildutako ikusle sorta handi honek badu bai zer ikusia. Jakina, komentario nagusia zera da, zer gertatuko den bigarren txanda nagusi horretan, nork lortuko ote du Euskadiko txapelketa hau? Ez ahaztu, palmaresa begiratuz, San Pedrok 6 aldiz lortu duela garaipena, eta hori kontu handia dela. Baina ikusiko dugu gero zer gertatzen den, hori zaletuen komentarioa da, orain garrantzitsua, federazioaren sari hau da, eta momentuz Kostapeko gizonak ditugu, eta nik uste dut favoritoek berriz ere diferentzia hori nabarmentzea lortu dutela Baserri. Bai, beti esaten da, ez? 3. luzea oso estrategikoa edo hemen ikusten dela benetako jendean prestakuntza, ez? Fondoa. Hemen burujate pixka bat izaten da, ja lan erdia pasatzen direlakoz, eta nik uste dut abantaila haunditzen ari direla, ez? Hau izaten da erabakikorra 3. luzea hau, ez? Zaila izango da Getariarrentzat honi buelta ematea, baina ez da ez bat ere txarra Getariarrek urte osoan zehar eginiko lana, eta ez da ere hemen burua sartzea hori asko da, eta Bizkaiko bi ordezkari horiek atzetik ustea, beraientzat ere garrantzitsua izango da. Eta oso polite izan daiteke amaierar arte, bai Lekeitiokoek eta baita ere Areetakoek izango duten norgehiagoka bizi hori. Pare-parean dira biak, hurbiletik gainera, lehen kaletik Raspas, bigarren kaletik Izuntza, eta hor ez dago ez garailea, hor ere ohorea joko baitago, ez dago ez bat ere argi. Ez, dudarik gabe ohorea eta bueno, aldamenean daramazun horren aurretik sartzea, ez? Lan erditan denbora berdina, nik uste dut borroka niko estua daukatela ben artean, ez? Hor ikusten dugu Getariarren untzia, eta mugitzen da, desente gainera. Bai, mugimendu hori, bueno, nik uste dut ja nabarmenagoa da, telebistan o ikusle guantzak kanpotik begiratuta, barrendikan, mugimendu hori izaten da arriskutsua, behin zipristin batzuk edo ura pixka sartzen hasten denean, badirudi, hainbeste hainoko arazoiko itsasoik ez dagola, ez? Ez dago ez. Olatu handirik ez dago, eta ez da arraularientzat arazo izugarririk. Helikopteroak eskaintzen digun erreferentzia oso adierazgarria da. Kostape aurretik ikusten duzue 3. kaletik, 4. kaletik Getaria, eta lehen kaletik 3. postuan Raspas doa. Bitin bat atzerago Izuntzakoak 2. kaletik. Posizioak nabarmenak dira, 15 minutu federazioaren sari hau hasi den eskerostik, kanpokaldeko balitzak hurbil dituzte, laister egin beharko dute 3. ziaboga. Bai, lehen atxatzen genuna, ez? Itsasoa pixka bat mugituta egotea, nik uste dut ikusle guantza, beste saltxa pixka bat daukala, ez? Eta, ja, hasteko denboraldian, itsaso pixka bat hartzen, eta... Tartea oso handia da. 3. luze honetan, Kostapekoek lortu dute, tarte hori zabaltzea, areagotzea, Getariarrek amore eman behar izan dute, hor ikusten dituzue balizak, eta badoaz 3. ziaboga egitera aurretik Kostapekoak, ikusi.
16-5 ornun bait. Segundu asko jandizkio, orain honetan Kostape Getariari. Zuk esan bezala, hemen ja izango dira 12 segundo, hola, ez? Beti lehen atxatu duguna, ez? Hirugarren luze hau oso garrantzitsu izaten da, ez? Hemen ikusten da jendean prestakuntza, ez? 24, 16-24, beraz, 19-20 segundu, bi untzien artean. Eta bueno, pixka bat olatuak aldea dira, eta bueno, olatutxo batzuk hartzea lortu ezkio, nik uste du baina haitian etorriko dela Kostapeako. Bizkaitarren arteko leian, momentuz areetakoak dira nagusi. Ikusi lehen kaletik, areatarra untzia, Ziaboga egiten. 16-59 ornun bait, 4 segundu, 3 segundu. Baina bueno, ikusten da, borruka oso estua dela, ez dute amur ematen, eta hirugarren luzea esaten dugu erabakikorra izaten dela, baina bueno, berdin dijoazte bilek, ez? Kasu honetan azken luzean, eta nor daki, agian azken txampan erabakiko da bi hauen arteko leia. Hor burruka estuotan gertatzen dena, ez? Olatuak nola hartzen diran, ez? Askotan olatu baten alde egoten da, ez? Batzuk hartzen dutenean beste gutxi egiten dute, eta nola tokatzen den olatu hori batak, ez? Bukaeran sartzen da. Hemen ari gara berriz ikusten. Kostapekoek eginiko Ziaboga, Kostape eta Getaria. Bi kale horietan dago Garaipena Federazioaren sari honetan, atzetik dira bizkaitarrak, eta okerrik espada behintzat, hirugarren luze honetan lortutako abantailari esker, nagusi izango ditugu Pasai Donibanekoak, Kostape elkartekoak Joseba Arbonaren agindutara. Horari gara ikusten. Errekakoek eginiko hirugarren eta azken Ziaboga hori. Berriz ere, zuzeneko erreferentziaren bilagoaz. Hortxe da Koldo Aldalur, balditu zuten bora Koldo. Esan arazo txiki bat izan dutela epaileek, badauzkagu Raspasek eta Izuntzak eman dituztenak, hain zuzen ere bien artean 5 segunduko aldea da, Raspas 16-50, Izuntza 16-55, eta esan arazotxo hori izan dela eta Kostaperena eta Getariarrena ez dutela hartzerik izan, baina badira bai 19-20 segunduko aldea. Bueno, hor dira guk harturikoak, 16-5 Kostapekoentzat, 16-24 Getariarrentzat, behin-behinekoa dira guk harturikoak, baina diferentzia hori nabarmen ikusi dugu. Hemen okerrik espada Kostapek lortuko du garaipena. Momentu batez ikusi duzue, haizeak ez duela ia indarrik, eta horrek argi adiraziko du. Ez dela ez behar bada, bigarren txandan, txapela jokoan denean, egundoko alderik izango kale batetik bestera. Beti izaten da, olatu txiki horiek aprobetxatzerakoan diferentziaren bat, baina momentuz haizea hondirik ez, eta horrek beste lasaitasun bat ere sartzen du, tosta artean, Maserri. Asteako, ikusten baduzu kaleen artean parekotasun badaola, beti ere irtentzeko garai hortan lasaitxeago irtentzen zen. Gero bukatuta gero izaten dira, beti ez. Hombre, badirudi lehenengo hobia zela, hirugarrena haua, bestea beti, eta hori da nik uste dut konpondu ezineko istilu bat, ez. Nik uste dut hemen 200 urte honea pasa, eta inoiz ez zenuke esango legez, hau da ona, ez? Beti bukatuta gero ateratzen dira, ez? Baina bukatuta gero beste erabatetara ikusten dira gauzek. Eta ja ez du balio, ez? Baina, bueno, konformatzeko batzuk, ez? Irudietan dituzue Getariarrak, bigarren postua lortuko dute federazioaren sari honetan, aurretik Kostape, hau lortuko dute garaipena. Lehen bi luzetan nahiko parekatua izan da bien arteko leia, baina hirugarren luze horretatik aurrera errekauntzia nabarmen nagusitu da. Eta bizkaitarren arteko leian ere argi ikus daiteke areetakoek badutela abantaila, naiz eta hirugarren Ziaboga egiterakoan oso parean izan Raspas eta Izuntza, berriz ere areetakoak zerbait aurreratu dira, Baserri. Naiz eta esan bezala Ziabogan segundo txon baten aldea izan, orain badirudi, bere hirugarren luzean eman bertzuten golpe hori laugarrenean ematen ari dilela, ez? Baliteke, olatutxu horiek hobetago hartzea eta aurrera horregatik jondiela, ez? Azken txampan ditugu Kostapekoak. Hortxe olatu buruan, azkenengoak ematen.
1 minutu eta 5 segundu, behin-behineko denbora guk harturikoa. Getaria bigarren, atzean, Amore eman dute orain. Ikusi dute bigarren postua ez zutela galduko eta beste lasaitasun batez egin dute azken luze hau. Ikusten da, erritmoa beste badela. Hortxe, azkenengo txampa egin nahian dira getariarrak. Talata guztiz ere, getariak lortutako abantaila. Areetakoen atzetik, handia da. Aurretik esan nahi dut, areetakoak eta ondarrutarraen untziaz izuntzakoak oso atzean baitira. Bai, getarikoak hor erdiparean datozte, ez? Koiztape eta izuntzan tartean. Ni uste dut abantaila berdintxua izango dela, ez? Harrigarria da, ia 19 segundo kendu dizkio Koiztape getariari. Hirugarren, Raspas elkartekoa. Hogeta 2 minutu eta 5 segundu. Bai, hauek ja, beren borroka partikularra zeukaten, ez? Bizkaitarrako olaugarren talde horren aurkako borroka hori, ez? Ja aurretik beste bilek eskapuina zeudeten eta... 10 segundu hartu ditut, eta adirazgarria da baita ere, nola lehen bikaletatik, nola baita ezateko ondarretako ondartza inguru horretara joan dira, alde batetik izuntzakoak eta baita ere Raspasekoak. Beraz, hauek somatu dute zerbait, eta bigarren txandari begira adirazgarria izan daiteke, hirugarren da laugarren kale horretan zerbait hobeagoa ikusi dute patroiek. Bai, baliteke, haizeako zerbaitara aruntz gehiago bultzatzea, o bestela da beti esaten duguna, ez? 3 eta 4 obesioa dielat esaten duzu, bazpare aruntz joango naiz, ez? Bueno, horrelaxe ditugu federazio sarian izandako datuak, irabazle Koiztape, gero izango ditugu denbora ofizialak, baina hori argi dago bigarren Getaria, tarte handiaz gainera, hirugarren Areetako Raspas, laugarren Lekeitioko Izuntza. Tarte bat iragarkientzat eta berehala gaitu berri zuzenean Donostiatik, bigarren txanda nagusia eta hemen bai jokoan izango da Euskadiko txapelketa zuen ganatzeko. Orantxe arte. Denboraldiko futbolik freskoena eta ausartena Euskal Telebistan aurkituko duzu. Deportibo Bayern Munich, Kartagenatik zuzenean. Bihar gauean, ETV batean. Marka suizar bat eta kalitatezko produktoa. Enpresa jaio, eraginkor, bizkor eta geurea. Gasolina, gasolioak eta lubrifikatzaileak. Ambia, Europan boga-boga. Proba itzazu jogurrik aluzinanteenak. Kasper, gola gustukoa. Gola? Eta bubblegum. Txiklea! Eskaitzazu Danone Kasper berriak eta orain gainera pakete bakoitzean tatu flash zoragarriak aurkituko dituzu. Kaixo, agur bero bat berriz ere ikusentzule zareten guztioik Donostiatik. Txanda nagusia, Euskadiko txapelketa oraintxe izango dugu ikusgai. Orain jarriko baita jokoan, hori bigarren txandan. Edozen kasutan, lehen txandari buruzko sailkapen ofiziala begibistan duzue, argi dago Koiztapek egundoko errenta lortu duela, ikusi diferentzia, bigarren Getaria, 40 segundutako tartea, benetan handia, Raspas hirugarren, Izuntza laugarren, 9 segundu, Bizkaiko bi untzien artean. Orain ikus dezagun, nola ditugun prest, untziak txanda nagusian aritzeko, kale banaketa gogoratu, nolakoa izan den lehen kaletik, zuek hurbiletik ikusiko duzuene kaletik, San Pedro arituko da. Bigarren kaletik Donibaneko, hirugarren kaletik Hondarribia, laugarren kaletik Orio. Epaile adostasunak eskatzen. Lehorretik dena ongi ikusten dute une honetan. Itsasoko epaileak astindu beharko du bere banderatxoa jarraian. Untziak prest.
Pasaiako biuntziak lehen bikaletatik, banderatxoa, bera. Irtera ona izan da, ea lehen 20 segunduak burutu aurretik okerrik esten. San Pedro lehen kaletik, Donibaneko arraunlariak bigarren kaletik, hirugarren kaletik Hondarribia, laugarren kaletik Oriotarrak. Zenolako leia, ikusgarria, ikusmina benetan galanta da Baserri. Bai, gehien bat ikusirik atzo egindako denboak, ez? Lau taldeen artean 6 segundo eskasean sartu ziren, eta bueno, nik uste dut gaur olako bat errepikatuko balitz ikuslegoantzako izugarrizko ikusmira izango litzakela, ez? Ikusi dugu Oriotarren palka, komentario asko sorrerazi du honek ere, aurreko ia galdu egiten da hor. Bai, eskutatu egiten da, ez? Baliteke aur txikiak beren kotxe kapotan bezala, ez? Gordetzea. Mikel, eta aipatzen zenuen palka berezi hori, hementxe dugu Jose Julian Olazagazti, hain zuzen ere Oriotarren presidente dena, eta hori nahi nizun galdetu, hemen jende guztia hori gara komentatzen, ez da? Ze berezitasun dira horiek? Bueno, berezitasuna, gauzadek ura barrena sartzea, ez da? Orduan, aleginak egiten ditu galdan handina jartzea. Dena den, kanpotik begiratuta edo hemendik begiratuta lehorretik behintzat ez dirudia hainbesteko itsasoa dagoenik aurrez. Baina beti arriskua izaten dek. Hemen hor barrenen jundak kanpon zegoen dan segula ez egiten, ez? Lehorretik begiratuta beti oso gutxi ematen dek eta berta jundakon ustez baino handio izaten dek. Baina alata guztiz beak ikusiko zin, beroketak egiten ibili danen kanpon izan dek eta, bueno, beak hori erabakitzen bau onartu egin berko jo. Gaurkon ere borroka latza izango dugu horrez, laurak, tanda honetan sartu diren laurak, txapelketa honetan sartu diren laurak, hortxe zabiltzate pare-parean. Bai, alaxe dek, eta atzo ez duan diferentzi handilik izan, naiz bate batzuk esaten dire, pixkat utzi egin zuela, ez? Aurreko tandetako denbora jakin da, bueno, lau honenetan sartu berdek eta asko kontrolatzea kronometroekin, ez? Baina gaur ez tegi izango aukerik etxitzeko, ez? Gaur joberkoik azkeneko momentu baino. Erki da, eskerrik asko eta, bueno, suerta izan dezazuela beste guztia bezalaxe. Zuei. Jo beharko dute, bai horixe, Euskadiko txapelketa honetan ez dago ez txantxarik, zenolako irtera. Arizaretik ikusten berriz ere estropada eremua, gogoratu, lau luze, 3 ziaboga, San Pedro lehen kaletik, Donibaneko bigarren kaletik, Hondarribia 3garrenetik, Orio 4garrenetik, leia haundia dugu, benetan gainera, 3 itsasmila hauetan ez dut uste, amaierar arte erabakiko denik hemen garailea. Lehen kaletik San Pedro, ikus daiteke, hor pantailaren eskubialdean ondo ari dela. Uste dute bigarren kaletik Donibaneko San Pedro kein ikusirik hor erreferentzia zerbait atzerago badela. Laugarren kaletik Orio ere hor ari da alegina egiten. Behar bada momentu honetan San Pedro eta Orio izan daitezke pitin bat aurreratu direnak, asko ez. Bai, hemen ikusten den irudiakin, dirudi, bueno, bile parekatuta dijoaztela, ez? Lehenengo kalea eta laugarrena, San Pedro eta Orio. Hemen gure untzia, katamaran ere, untziak hurbiletik jarraitzen, oso ona da referentzia hau. San Pedro eta Orio ikusi, lehen eta laugarren kaletik, Donibaneko eta Hondarribia atzerago, untzi batetako abantaila badago. Bai, hor ikusten zen ikuspegi hortan bai, badirudi zertxo bat gutxiago izatea, ez? Helikoteroak ematen ditun irudiakin zertxo bat gutxiago ematen du. Hemen esan nahi dut, aurretik ditugula Orio eta San Pedro, beste biak ikusten daia danik Hondarribia eta Donibaneko atzeraxeago direla. Hemen helikoteroko erreferentzia. Bai, erakusten du hor parekotasuna, ez? Binaka dijoaztela, Bai. Lehenengo kalea eta laugarrena eta gero alkarrekin bigarrena eta hirugarren hori. Behar bada Hondarribia ere Donibaneko baino zerbait atzeraxeago joan daiteke, baina ez dago arrokeririk. Goi mailako txapelketa dugu, bistakoa dau. 4 minutu, txanda nagusia baziden eskerostik. Kanpoko balitzen bila doaz, 4 untziak. Ikusi, han goikaldean, erreferentzioien bila, patroiak eta arraunlariak. Hor dituzue Lujanbioren gizonak, Donibaneko arraunlariak. San Pedro eta Orio, Orio eta San Pedro. Ikusiko dugu hor, ziaboga egiterakoan. Zenbat segundu dauden untzien artean, askorik ez. Ez, horrez dago alde handirik, Ni uste dut oraingoz ez dela... San Pedro, Orio, Orio, San Pedro, nik uste Donibaneko 3garren izan daitekela eta Hondarribia 4garren.
hasiak dira maniobra egiten San Pedrokoak, Orio ere bai. Orio, bost borobilak, segundu bat beranduxiago San Pedro, irugarren, 5-0-5, 4 segundutara Doribaneko, hor da Hondarribia, 5-0-8, 8 segundutan sartu dira launtziak. Jaun Andreok, zer gehiago nahi duzue? Ba, nik uste dut atzo gertatu zenan, bueno, errepikapena dela, ez? Hor ez dago bate alderik eta nik uste dut oraindik ezin dela ezertxo ere esan, ez? Dudarik gabe, ba, bueno, segundotxo bat ere, nahiz eta gutxi izan aurretik, asko zobea da, ez atzetik baino. Baino hor ez dago ezerre esan eta oraindik, ez? Den esateko dago. Segundu batetan, Orio eta San Pedro, 8 segundutan launtziak, beraz, hau da, goi mailako leia, bai horixe. Hemen harri gara ikusten berriz ere, kanpokaldeko ziaboga hori. Ikusi Orio, laugarren kaletik, eta ikusi beste puntan, beste muturrean, San Pedro. Ea, epaimaia nolako denborak hartu dituzten. Horretan dabile Koldo Aldalur lankidea. Eta hemen, bien bitartean, zuzeneko irudiak. Kanpoko referentzia gauza bada, baina irudi freskoa hau duzue, eta hemen ikusten da, San Pedro eta Orio oso parean ditugula. Estropada eremuaren bi ertzetan, lehen kaletik San Pedro, laugarren kaletik Orio, hor bada tartea, baina bestelakorik ez. Eta denboratan, Mikel, lau etxek, hori emandako ofiziala, 5 minutu eta segundu bat. San Pedrori 5 minutu eta 4 segundu, Donibanekori 5 minutu eta 6 segundu, eta Hondarribiri 5 minutu eta 9 segundu. Beraz, esan bezala, lau ontziak hortxe dira, pare-parean. Nik ez ditut 3 segundu antzeman Orio eta San Pedroren artean, baina, bueno, erreferentzia dira hauek, denbora ofiziala bukaerakoak izaten dira, eta argi dagoen azera da. Ez dela ez amaierar arte, irabazlearen izena konfiantzaz eta nabarmen antzemango. Ez, esan behar da, hemen epaileak eman dituzten 3 segundu horiek, 3 segundu ia trainera bada. Eta guri mintzat, ez zaigu iruditu trainera baten aldea zegoenik, ez? Guk gehien bat jokatuko botako benduke, bat 2 segundu agian, ez? Baina, ez, nik uste dut 3 segundu ez zirela, ez? Esan ta bezala, ez? Hauek tarteko denbua dira, ez dute garrantzia hondik, referentzi batzu besterik ez dira, eta, bueno, urrengotan baliteke konpontzea pixka bat, ez? Orio eta San Pedro eta Orio, atzerago 3. postuan Doribaneko arraunlariak, 4. Hondarribia, ikusi beharko dugu hemen leia honetan nor den indartsuena. Nolabait ezateko hau hasi besterik ez da egin eta 7 minutu eta 58 segundu orain txanda nagusia Euskadiko txapelketa hasi den eskeroztik. Bai, oraindikan 13 minutu dituzte lanerako eta ze gertatuko den oraindik esatekoa dago, ez? Baleiteke, bueno, bain haizea alde daukate, eta ia palkatxu horrek zerbaiten abantaia egiten dien hori jokoa, ez? Eta lehen ikusi dugu untziak 3. eta 4. kalearen bila joan direla, Oriok alde horretatik izan dezake abantaia txikiren bat, ikusiko dugu, batipat baia barruan untziak azaltzen direnean, nolakoa den diferentzia. Gure katamarana horrari da untzien lana hurbiletik jarraitzen, eta burruka oso estua da. Hor ditugu Fontanen mutilak. Estropada asko dituzte bata bestearen atzetik, ez nuke esango gaur dena ematera joango direnik, baina Euskadiko txapelketa da, alde batetik Oriok, 85ean lehenengoa egin zen eskeroztik ez du garaipenik lortu, eta bestaldetik San Pedrokoek, palmarezean 6 garaipen dituzte, eta hori ez da makala, nahi izango dute beste bat hor sartzea. Bai, beste bat zerrenda hori jarri, ez? Baina nik uste dut, duten gutxi emango lutekela zatik, naiz eta, diru haiekatik zeik ez izan, ez? Premio dikero, etzaian aurkako beste referentzi bada, ez? Eta nik uste dut, naiz eta esanta bezala, naiz eta ikurrinik edo premioik ez izan, amur ez dutela emango, ez? Hemen joko duten guztia kontuan edukirik onduan dauden etzaiak, ez? Denboraldian zehar horre izango dituztela, eta nik uste dut, esaten den bezala, lehenengo ematen dunak bi bider emateko aukera dauka, eta nik uste dut horta jongo diela, ez? Amur ez dula emango. Horretan momentuz Orio ari da. 4. kaletik, orain segundu gehiago ditu, 2. San Pedro, 3. Donibaneko, 4. Hondarribia, baina Oriok 2. luze honetan diferentzia areagotu egin du.
9:43 hor nunbait Oriotarren denbora. Badira 5 segundu. Behar bada 7 bat ere bai. Aurretik beraz Orio, San Pedro bigarren, Donibaneko 3. Eta 4. Hondarribia. Argi eta garbi Oriotarrak orain aurretik. 2. San Pedro, Donibaneko 3. 4. Hondarribia, bi hauen artean ere estropada polita izango dugu. Nik uste esan berdela Orio sartu dela alde handiagoekin atera baino. San Pedro Ziaboga asko azkarra guau eman du. Oriokoa baleiteke pixka bat trabatuta edo gehiegi ziarkatu eta arrankadori koste egin zaiotela. Nik uste dut Ziabogoenetan San Pedro denbora pixka bajan diola Orioi. Horrari gara ikusten berriz ere maniobra. Eta epaileek orantxe adira denbora horiek ematen ari dira epaileak. 8-9 segundu hor izan dira. Orain ikusi behar irteeran nola ari diren nuntziak. Hor dituzue Oriotarrak. 9 segundu, Mikel, hau txek izan dira denborak. 9 minutu eta 53 eman dizkiote Oriori. 10 minutu eta 2 segundu San Pedrori, beraz 9 segunduko aldea. Donibanekori 10 minutu eta 8 segundu, eta Hondarribiri 10 minutu eta 12 segundu. Kostapek lan erditan, federazio saria irabazi duen Kostapek 10-24 behar izan ditu beraz, txanda nagusi honetako launtziak ari dira Kostapekoen denbora hobetzen, horrek adirazten du, txanda nagusi honetan denak ari direla esfortzu handia egiten eta maila ona dagoela hor Baserri. Bai, denborak hobetzeko dudarik ez do, hemen dauden borrokau izatea bezalakoik ez dela, ez? Lehenengo tanda, lehenengo luzea pixka parekatuta jonda, baina ja abantaiak nahiko nabarmena ziren eta pixka bat ustega bere utzi egiten duzu, ez? Hemen berriz lauak nahiko berdinean daude eta borroka oraindik ez du hoa, ez? Horrek egina hasten du denbora onak, ez? Ikusiko dugu amaieran nola ditugun Orio eta San Pedro, momentuz Oriotarrak zertxo baita aurreraturik, ez dut uste une honetan 8-9 segundu horiek ikus daitezkenik irudi honen arabera, behar bada orain gutxixiago dago, tarte txikixiagoa, Baserri. Bai, atxatu dugun bezala, nahi iruditzen zait, Ziaboga hortan, buelta hori emateko hortan, San Pedro segundo pare batzuko lapurtu egin dizkala, ez? Ni uste azkarragoa eman dula Oriokoa, baina Oriokoa baliduri dola trabatu balia bezala, o ez diote trainerari segida hori eman, ez? Hor dira, Oriotarrak gogoratu Euskadiko txapelketako marka errekorra San Pedrok lortu zuela 1981 urtean, Donostian hemen bertan 19 minutu eta 2 segundu, hori bai estropaderemua aldatua da pitin bat, aurten antolaketa aldetik Urkirolakek eta Euskal Federazioak alegin handia egin dute eta antzeman daiteke bai hobekuntza hori, bai estropada eremuan, baita antolaketako beste mailetan. Ba, ikusten da lan txukun egin dutela, Ziabogak emateko, ikurrak eta boteak eta beren koloreakin eta oso txukun jarria, eta nik uste dut, txalogarria dela egin duten lan hau, Esan, denbora hori, errekorra dela, zu gatxatu bezala, kanpo leku berria da, eta denbo hori oso hon izango litzake kontxako estropadarako, ez? Honegia! Hori izango litzake errekorrak apurtzeko benetako denboa, ez? Hor dira Orio eta San Pedro, berriz ere gure untzitik hartutako erreferentzia da hau. Eta iruditzen zait Oriok berriz tarte hori areagotu duela. Eta ez dakit 3. posturako Hondarribia ere ez ote den jarri Donibanekoen parean. Ara berriz, helikopteroak ematen digun irudia. Donibaneko oraindik hor da 3. postuan, Hondarribia zerbait atzerago. Orio, San Pedro. Bada bai hor tartea. Hemen Hondarribiko gizonak. Bai, gutxi gora bera, bigarren Ziabogortan eman dien aldeak nik uste dut mantendu egiten direla, ez? Ziabogan izan du da, Donibaneko 6 segundo San Pedro atzetik eman du, eta badirudi, irudioetan hor daudela, ez? Trainera bat, trainera terdi. Argi dagoena da, bi hauen artean erabakiko dela Euskadiko txapelketa. Oriok momentuz abantaila du, San Pedro bigarren da, Donibaneko arraunlariek 3, Hondarribia 4.
Hor dituzue oriotarrak. Euskadiko txapelketa irabazteko gogoz, kortaren mutilak argi dago. Bai, irabaztea naiz eta, txapelketa, Euskadiko txapelketa izan beti ona da, ez? Etzaiai atzea erakuste hori, nik uste du psikologikokire baliagarria izaten dela, ez? Ordoaz oriotarrak. 5 segundutako tartea behintzat badago. 15:26 oriotarrentzat. 4 segundu, zein iruditzen zaizu Baserri? Bai, nik uste dut, bigarren ziabogatik jan egin diola. Baliteke izatea, lehen atxatu dugun bezala, ziaboga emateko azkartasun hortan lapurtu dizkan 3-4 segundu horiek mantentzea, ez? Eta ikusi San Pedro nola datorren, Badator erdikaldera. Lehen kale hori nik uste usten aleginduko direla. Orain berriz barrurantz doa. Nik uste dut epaileak behar bada abisu eman diola San Pedroko jendeari berriz lehen kale horretan posizioa finkatzeko. Donibaneko 3. da, Hondarribia 4. eta Orio aurretik 5 segundu bai. Bai, nik uste dut hor mantentzen dela, ez? Ez du arazorik izango. Orantxe adidia denborak adirazten. La Navarra, 15:54. Eta Hondarribi, 15:51. Ez dakit, Mikel entzuteko aukera izan duzuen, baina hau etxek dira denborak. 7 segundu, ez? Bai, 7 segundu justu, 15:25, 15:32. Eta gero, atzetik, nabarmen xeago, 15:44 Donibaneko, 15:51 Hondarribi. Bueno, 5-7 segundu, lehen luzea egin eta gero, Orio beti dabil aurretik, eta nik uste dut azken luze honetan gai izango direla oriotarrak mantentzeko diferentzi hori ikusirik lehen ere etortzerakoan jandizkiotela horre segunduak San Pedrokoi. Bai, ziabogan zuten alako bi bider gehiago atera dio, eta nik ez da, atxatu agian egin leike aizian alde, palka aerodinamiku horrek belauntzi lan egitea eta agian horrek ere laguntzia. Nik uste dut hori jartzeko aina itzazo ez dagola. Eta horretik pentsatzen dut, beste hortako ote den, ez? Abantaila aizian aldeako abantaila hori jartzea, hori aprobetxatzeatik, ez itzazoagatik, baizik aizia. Jose Luis Korta txakurzarra da, honek denak hartzen ditu kontutan behar bada, zuk esan dako azuere txakurzarra zarelako, behar bada garrantzitsua izan daiteke hori bai. Ez dago aize izugarririk, baina segunduren jateko aina izan daiteke. Bai, eta ikusirik, bere bigarren luze hortan abantailik handina atera dula, agian beak izango dute, aurten ere Avenida San Pedrotik dijoaztela, ez? Beren lehenengo kale negatibua, San Pedro arrantzat. Edo zen kasutan ez ahaztu, San Pedrok 6 garaipen lortu ditula Euskadiko txapelketan, eta Oriok oraindik ez duela garaipenik lortu. 85ean egintzen lehenengoa, kostapen nagusitu zen orduan, gero San Pedrok 3 segidan, 87, 8 eta 9, 90 urtean berriz ere kostapek, beraientzat bigarrena, San Pedro gero jarraian, Arraun Lagunak tartean sartu, eta azken 2 urteetan San Pedro izan dugu nagusi. Edo zen kasutan aipatu behar da, San Pedrok erabaki duela estatu mailako txapelketara ez joatea Baserri. Lehen atxatu dugun bezala, eta Bizkaitarrak, Ondarroa eta Santurtzi horiek honea etorri gabe gehatu diren bezala, estropada pila bat daude, jendean nekatu gabe, nik uste dut beren programa, beren prestakuntza hola prestatu dutela, eta beti atxatzen dena, ez? Nik uste dut, Espainiko txapelketa Santanderren da, ez dago horren urrun, baina, premioekin eta barre, bidaiarako ere ez duzu egiten, eta horrek prestakuntza haiekatik nazpila handia sortzen du. Ez da ala ematen kanpotik begiratuta, baina hor, 2-3 gora bera izaten da, eta nik uste dut taldea sakabanatu bezala egiten dela, hortaz taldeak uko egitea txapelketa horrei. Ikusi duzue gure helikopteroak emandako erreferentzia. Aurretik, Kortaren gizonak oriotarrak, baina San Pedro ez dago erabat atzean, ez da gutxiagorik ere, 3. postuan Donibaneko eta 4. Hondarribia. Ez dute amore eman San Pedro tarrek 4. luze honetan. Hor dira Fontanen mutilak. Eta hemen oriotarrak, palka xelebre eta guztiz. Baia barruan dira, azkenengoak ematen Laister, azkenengo 20koak, patroiak eskatuko ditu, mutilek eman behar indarra hor,
Aurretik Orio, okerrik espada, txapelketa eskutan dute oriotarrek. Ba, esan beren baliza laugarrena dela, eta bueno, kasualitatea ikurra ere horia daukatela, ez? Hondarrabiarrak berdi, hori bilek parekatuta gelditu dira, ez? Eta ikusi San Pedro nora joan den, 3. kaletik sartuko dira San Pedro tarrak, aurretik Orio, garaipena handia oriotarrek lortutakoa. 21, behin-behineko denbora da. Bigarren, San Pedro. 8 segundu, eunenekoak alde batetara utzita. 30 San Pedroko entzat. Eta borroka iztua Donibaneko eta Hondarribia. Eta Erne Hondarrabiakin, Hondarribia azken Olaiska eta azken txampa aprobetxatuz aurretik. Hondarribia. Tosta bat. Baina jandizka azkeneko 2 segundo, 3 segundo, eta neniz guzti dut olatu harrapatu dutela, 35 euneneko hartu ditundik, jakina, hau ez da ezer, epaileak adirazi beharko du, baina argi dagoen azera da, Hondarribiak branka aurretik sartu duela eta horrek balio du. Ba, eta izan da azkeneko momentoan, esan bezala, olatu txu hori hartu dut, lehen atxatu genuna, atxatu duguna. Olatua generalien izaten da, normalki batek hartzen du, besteak utzi, eta hor dago aldia, Nork asertatzen duen, azkeneko momentu hortan olatuan gaine igotzea, Laizter izango ditugu, denbora ofizialak, 8, 9 segundu, tarte polita lortu du Orio gaur, bate baino gehiago izango du kale diferentzia hortzegoela, baina oriotarrek bigarren luzean ja hartu dute estropadaren burua, eta amaierar arte nagusi izan dira. Polita benetan baserri, bukaeran izan dugune lehia hori. Harrigarria, estropada ikusirik, baina Hondarribiak azkenik burua sartu du aurretik. Bigarrena, San Pedro, 30, 0-4. Hirugarren, Hondarribia, 29, 89. Eta laugarren, La Navarra, 30, 25. Etzarete kejatuko, entzun duzue Iñaki Bero epaileak emandako denbora, 26 euneneko Hondarribia eta Donibanekoren artean, eta hori, 21, 10 segundu eskaz, 9 eta 90 euneneko Oriok San Pedrori kendutakoak. Tarte polita, Oriok beraz lortu du garaipena, Euskadiko txapelketa honetan kortaren gizonek garaipena lortu, lehen garaipena Oriorentzat, eta, bada zerbait, hori honek frogatzen du oriotarrak aurten, jende guztiari da esaten, ondo ditugula, forma honean, Gipuzkoako txapelketan horri izan ziren, aldaketak egiten ari da korta, Euskal Ligan ere, lehenengo estropadan ez zitun gizonik onentsuena jarri, argi dago baserri, Orio eta San Pedro favorito nagusi ditugula denboraldi honetan, estropada nagusiei begira. Ba, denboraldian, joan den denboraldia nola jontzen ikusirik denak San Pedro ematen zioten, baina hori jok ikusirik banko mugikorrian ze lanak egin ditun Espainiko txapelketa eta bar, jendia niko keskatuta zegoen abertze gertatzen zen, jakinik gero jende multzo handia zeukala, eta eta hor daude, resultaua beak aintzen dute, eta nik uste kortak izango ditun arazoak oie direla, ontzi pilo badu, jende pilo badu, eta orduan aukeratzea jatorrenak nor diran, Ikusten da estropadate batetik bestera jende mordozka aldatu egiten dula, eta, erresultaua neiko onak dira, Eta gaurkoa, nola hobeago, San Pedro, garaile bezala jotze zan, baina ja ikusi berda, hirugarren istripua izan du esate baterako. Lehen urtean ia denak irabazi zitun, Santurtzekoa ez beste guziak, eta urten ja, esate baterako 3 bat eman indizkate ja, Orduan ikustu, suspertu edo esnatu egin berko dutekela, Ea zer esaten duten San Pedrotarrek, bai, aurrera. Eta berari galdetzen dugu, Luis Javier Salaberria dugu gurekin, hementxe ari ziren gure kideak komentatzen, San Pedro gaurten iazkoen aldean arazo gehiago dituela. Bai, ikusten da, iaz ila denak irabazi genitun, da urten ez dala ala. Aurten, 3 behintzat, hortxe atzean utzi dituzuenak gaurkoan, zuen kaletik atera eta beste puntaraino joan zarete aldea zegoen kaletan. Nik usteet maniobra hori inbaldimadu Fontanek, horrek hori esan nahi dula, nik usteet beste kalea onagua zala,
eta, bueno, olatuak eta gehiago hartze zituztela, baina nik uste eskusik ez dala jarri bihar. Hori joi zorionak eman bihar txaskio eta aurrea. Nola daukagun aurtengo denboraldia, inoiz baino interesgarriagoa? Ba, interesgarria, eta nik uste ikusleen behintzat oso interesgarria dela. Dena batek irabaztiaren nik uste sosua dela, ez. Guretzat ez, baina tira. Ez ustean harrapatu altzaituzte hori jotarren palka berri honek? Bueno, palka ez, guk gaur impugnazio bat egin da, baina gainea estropada hasi baino lehenuo, inorrek eskusa bezala ez desan hartu, eta bai Ondarrabi bai Donibaneko arraunlariak eta guk ere impugnazio bat egin dugu, iruitze zaigu eta atzore berdin genuen eta estropada guztietan hori joko enbarkazio horrek neurri reglamentarioak ez ditula betetzen, eta orduan ez dakit nola ametetzen dioten. Javier, dena den batzu bakarri pasatzen dute neurketa kontu hori, zozketa egiten da eta batzu pasatzen dute. Ez alitzateke legezko izango denek pasatu beharra? Bueno, nik uste dena pasatzia ez dela txarra, baina nik uste gauza soluzioa errexogua dela. Nik uste konstruktore batek enbarkazio bat egiten dunean, federazioak inbiar lukela, hori homologatu eta, bueno, oain label de kalidad eta sello de kalidad ematean bezala, homologatu enbarkazio bat eta betirako balioko luke. Eta, bueno, gero konprobazio esporadikoak egin da, puntualki ikusiko litzake, variazio bat egin dan edo ez. Txapelketa hauek, oraingo txapelketa oso garrantzitsuak dira, baina garrantzitsuenak oraindik etortzeko dira. Ez alitzateke beharrezkoa orain erabakitzea gauza hauek, eta ez gero astea, ez dakit impugnazioak eta holako kontuak. Ez aldugu impugnazio gehiegi aurten. Bai, nik uste bai, ez da gu gaina horrekin soinu gehiagi ez dugu atean. Eskatzen deuna da federazioai bere neurrik eta, bueno, disiplina moduan, bere autoridadia peska finkatzia, baina nik usten dut, bestela estropada guztietan nola ibiltzia eta ez dela fundamentua. Noiz baiten izango du arraun mundua erabat finkatuta eta arazorik gabe? Bueno, espero deu, nik uste reglamentuak eta egiten diala, dakizuten bezala material berrik sartzen nahi dia, arraunian, bai enbarkaziotan, da, bueno, horrek dena beti zea bat egiten du ez, nik uste folioi pixka bat montatzen dula, baina ez da bain beste añoko. Eskerrik asko, segi holaxe. Eskerrik asko zuei. Jatortasunez, jardun da Luis Javier Salaberria San Pedrokoen presidentea eta hau eskertzekoa da, arerioari zorionak eman, eta, bueno, eman ditu irizpide garrantzitsu batzuk, untziak homologatzeko moduren bat asmatu behar dela, ni horrekin bandator, Baserri. Bai, nik uste dut eman ditun iritzi guztiak, bueno, finkatu inberko liakela, zatik nik uste dut erdi asertatu dula, ez? Ikusten bada istiloa dagola, bueno, konstruktore bat, ontzi batekin, ez egin zozketa eta neurriak horregin, ez? Baizik eta denak egin, eta beha nik uste dut arrazoi, baina hondiekin, eta esan ditun guztiak legeztu inberdiela eta arrazoi ditula, ez? Ezinezkoa da, bueno, beti ditun istiluak, bueno, mundu honek izango ditu, ez? Agian egunen batean konponduko dira. Baina, bueno, enbarkazio eta material istilu hauek dena finkatu berliake beak esan duen bezala, ez? Aurretikan kalidadeko label hori aitatu du, eta, bueno, esate bateako denominazion de origen bat bezala, da, izentatu eta gero esporadikoa kontrolak egin, ez? Ez daitezela, bueno, denboraldian hasieran, esan, bueno, hau legian barruan dago eta gero gehiago eskaso erikin, ez? Tristia da ere bai, eta, bueno, giro zikina sortzen du, estropadero, impugnazioa, agian impugnazioak ez dira aurrera ateratzen eta esaten duzu, bueno, eta zertako impugnatu, jakinik arrazoi dugula gero ez digute kasorik egiten eta, ez? Orduan, nik uste dut hori ez dela horren zaila, ez? Hori finkatzea eta bide honetik eramatea, ez? Hori merkoliake, bueno, neurtu eta legez dona aurrea eta ez dona atzea. Berdin da izan talde bat edo bestea. Bueno, azken orduko albiste bat bada, ikusi ditut hemen epaileak pitin bat astoratuta, Baserri, eta kontua da, iruditu zait lehen, komentatu dugu azken ziaboga egin dutenean, hirugarren ziaboga San Pedrotarrek berehala hartu nahi izan dutela beste aldeko kalea, bigarren hirugarren kalea. Eta itxuraz Donibaneko inpugnatu egin du hor gertatutakoa, eta epaileak etorri dira guregana, ea hori argitzerik edo dagoen, da argi dago hemen guk ditugun monitore txiki hauetan ez dela erresa, gure unitate mugikorrera joan dira orain epaileak, beraz erne ibili beharko, gure lankidek ustekabeko bisita jasoko dute unitate mugikorrean, epaileak aruntza joan baitira, ea Michel Casado gure errealizadoreak tartean posible duen irudi horiek eskaintzea. Argi dagoena zera da, impugnazio nagusi bat badagoela untzia direla eta ez direla, baina beste bat ere bai hemen, eta hau estropada barruko kontu bada. San Pedro joan da, egin du hor kanpokaldean hirugarren ziaboga, eta gero asko zabaldu da. Ba, hirugarren eta laugarren kale hartu nahian bezala, ez? Ja, nik uste dut atzerasiago bota beharko genituzkela irudi hauek,
hor ikusi dugu ja Donibaneko maniobra egiten ari zela, eta nik uste dut Donibaneko balitzara hurbiltzen ari zenean, orduan ari zela San Pedro irtetzen. Eta hor behar bada, etorri da arazoa, horregaitik Donibanekoek eman duten impugnazioa, eta jakinak garrantzitsua izan daiteke hau. Epailek hori ontzat ematen badute, bigarren postua San Pedro galdu egingo lukelako. Mikel Patxi Arrillaga dugu hemen gurekin, ea bere hitzak zer diren. Izan den genuen impugnazioa jarri duzuela, zergaitik jarri duzue? Bueno, guretzako garrantzitsuena ez da impugnazioa, ez garrantzitsuena da gaurko estropara, eta, bueno, bai, impugnazioa jarri dugu, zergaitik guretzako Orilloko trainera dago reglamentorez kanpo. Dena den bi arazore izan dira, bat kalen artean hor ziabogan ertetzerakoan, bestea neurriekin, bestea ere kontutan hartuko duzue kale kontu hori? Ez, gu oso garbi ez dakigu ze gertatu da. Oain jueza komentatu dute golpe bat jaso dugu popan eta ez dakigu oso garbi ze gertatu da. Beraieken artien ari dira erabakitzen eta gu hori ez dugu impugnatu. Luis Javier Salaberriari galdetzen nion eta zeuririk galdera bera. Ez salgabiltza aspaldi honetan hanbeste impugnazio edo ez daude gauzak oso garbi edo zer gertatzen da? Ez da gitze gertatzen da, guretzako gauzak oso garbi daude. Kasu konkretu honetan, medida konkretu honetan, guretzako gauzak oso garbi daude. Eta gu nahi deguna da pixketa bat arraun mundu hau garbitu. Gu ez geha sartuko inungo polemikan. Gu horrela ikusten dugu gauzak eta horrela jarraituko dugu. Adibidez, lehengo gunean Hondarrabian izan zen beste impugnazio bat eta gu on hartu genuen. Guretzako impugnatzen balin badute, bere eskubidea dute. Kasu honetan gu ere gure eskubidea dugu eta bakarrik hori dugu. Orilloko klubarekin oain arte harremanak oso onak izan dira eta gure partetik pentsatzen dugu berdin jarraituko duela. Eskerrik asko bada. Ez horregatik. Arrillaga jaunaren adierazpenak ez dutela impugnatu azken ziaboga horretan San Pedro eta Donibanekoren artean izandako kontu hori, baina epaileak arduratuta azaldu dira eta gure unitate mugikorrean hori aztertzen ari dira. Ikusiko dugu nolako erabaki hartzen duten, kontu bat nabarmena da. Oriok inolako arazorik gabe irabazi duela eta hor, auzi historiko hori, kanpa untziaren neurriak direla eta ez direla eta kuestaren untzi hori dela eta ez dela alde batetara utzita, Orio Goitibera nagusitu dela gaur. Nik uste dut, traineruan bere gora beroik bastartuta legez irabazi dula, ez? Baina, nik uste dut gizontasunez eta garbi erakutsi dutela bai San Pedrokoak eta bai Donibaneko arraunlarian ordezkariak, beak ez dutela istilu hori sortu nahi, baina istilu hor dagoela. Nik uste dut orduan federazioak esku hartu beharko lukela, baina latz hartu eta gauzoi behin betirako konponduta utzi, ez? Baina, nabarmena da, ez? Horren neurriz kanpo balin badaude, istiluik gauz badan istiluik nahi ez izatea, eta bestea, legez kanpoko zure etzai bat, legez kanpoko ontzi batekin ikustea, ez? Esan dugu aurrenetik, horrek ez dula ezer esan nahi, estropa dau horregatik irabaztia eta gutxiek, ez? Irabazi dute legez, uretan esate bateako, ez? Baina ontzila legezko ez palin bada, nik hori uste dut federazioak, baina ziur hartu beharko lukela lege bat, eta, hori ja urrengo estropadako bote hori, edo traineru hori, ja lehorrien utziazi eta kitxo. Orain artean beti eman dute ontzat, ikusi beharko da orain Oriotarren presidente jaunak zer adierazten duen, bere aldamenean da, Koldo Aldalur gure lankidea, nik uste dut Oriotarren presidenteak oso argi ditula irizpideak, astean zehar ere hitz egin izan dugu, badakigu elkarren berri horretaz, eta ea Oriotarrek alde batetik, sorionak eman behar Oriotarrek gaurko garaipena ederra izan delako, eta untzi inguru honetan, ean ze azalpen egin dezaketen, ea Olasagasti jaunak zer adierazten digun. Aurrera, Koldo. Segulean Olasagasti, sorionak, eskerrik asko. Ureten erabazitako estropa izan da, bandera izan da, txapelketa izan da. Bai, bandera gala irabazi behar ditu guretan. Dena den badakizu impugnazioa izan dela, neurriak direla eta noiz bukatu behar dute kontu hauek. Orain berriz zuen trinaua ez dela behar bezalakoa, neurriak ez dituela ematen, beti kontu hauekin ibili behar dugu. Hala ematen dik, ez. Gaur ez egitegia dan, baina esantziek bai Hondarrubik sartu dula impugnazioa, ez. Ja iruditu, gaber urrengo estropan laudian. Baina nik hemen esan berazakot, kuesta galleguak egin dizkik 12 traineru eta hauek lauen arte egin dizkik 10 bakarrikan, ez. Da horrek mina handia egiten dik. Atzo Fontanen traineru bat eman zeien neurketa, eta arek ez dik eman, ez. Eta ugar nik dakiten ez Fontanen adek. Jakin egin zenbat estropa egin ditun traineru horrek, eta zenbat bandera irabazi ditun. Ez zakitzenen eskutan ibili jadon deusto aliatu bitarten.
Baina, bueno, nik kontu honekin aspertu baino. Hemen jendiak ez dakinadek, neurketa hoik aldatu iala traineru ua konstruitu ondoren. Eta hori izan dek, hemengo konstruitoren erabakia. Ua konstruitu ondoren aldatuek hemen reglamentazioa, ez? Eta hori daik hemen tristia. Osa, ari sarrera hemen ez emateatikan, nola neurtu aldatzia reglamentu baten, ez? Hori de tristia. Hori inork ez zaigik eta nik noiz baita esan berko jat. Dena den, kanpoko jendeak ikusten dugu, esaten dugu. Nola izan daitezke arazoak hain gauza garbian. Horrela baldin badago araua, horrelakoak izan behar baldin badu bete traineruak, egin ditzatela horrelakoak, eta fuera. Ez dago ibiltzerik, ez da gauza interpretatu behar den bat edo horrela, ez da garbi dago. Arauak etzen nahiko garbi uzten, esatezin puntala nola neurtu bertzan, bai proan eta popan. Eta erdikoa bitartez etzin ez ere esaten. Bai proakoa eta bai popakoa neurtzen ditu kanpotik. Eta galegoen trainerua neurtu ondoren erabakilek erdikoa, o puntal minimo deitzen zaiona, barrendigan neurtzea. Eta nik barrendigan, behunez goraino betekoa nuke bezala xedeak ez. Nik ezagin nundikan sortuan. Bueno, bazagin nundikan sortuan da eta zeatikan, argi sarrera hemen ez emateatikan ez. Bueno, garai honenean gaude, gauza hauek konpontzeko, ez da? Geroko estropada gogor eta garrantzitsuetan, gauza garbi egon behar dute, hasi baino lehenago. Bilera bat egin beharko duzu, zerbait egin beharko duzu, baina horrela ez dago beti biltzeri. Bilerak asko egin dituk, eta, bueno, izan gaituk gu ginen traineru horri, beste batzuk ebatiak. Nik esango nik Kastropolen Kalparrak, San Pedron bigarren traineruak, bigarren egin zen perillo aurretik antzala, eta orduan ez ziren reklamatu. Getxoko estropane, bai Donibaneko eta bai San Pedrok, Castro eta Meirakin korritu ziren gure traineruen berdinen kontra. Eta han ez ziren impugnatu. Hemen zenbait estropetan Santiago Tarrakeke guria bezalako xiatzaukak eta oitan ez dira impugnatzen ez. Impugnatzen dire bakar-bakarrikan gugeanen. Eta nire galdera hori dek, zeatiken, zer do horren atzen. Bueno, emai oso albiste bat Koldo Lasagasti jaunari. Onartu egin dute horre epaileek irudiak ikusi eta gero istripu hori ontzat eman dute, ez dute eman ontzat hain zuzen Oriotarrek garaipena lortu dute hori inork ez du eztabaidatzen. San Pedrotarren bigarren postua bertan bera joango da, ofiziala ez da oraindik, baina berehala azalduko dute. San Pedrok hirugarren ziabogan Donibanekoren untzia jo egin duelako eta itxurazuntziak ere zulo bat omen du. Zer iritzi du Lasagasti jaunak? Zerbait dakizu horretaz? Nire lehendabiziko notizia dek, nik kanpoko balizak ez dizkit ikusten da, etzakitze gertatu da. Monitoria da ginen aurre, baina eusketiak betez bete jotzen zein da ez ginen hain ondo ikusten. Iruitu zaia pixkat urbildu jala, baina horren berrien itxegin da lehendabiziko notizia dek. Besterik ez genuen falta? Besterik ez genuen falta? Bueno, beste bat gehiago ez. Noiz baite konpontze aliatzegean. Gaur esan zeek bai San Pedrok eta bai Donibanekok, eta oikin batea ondarro behike impugnazio hoi sartu goteun. Ez zagitu handikan konfirmatzeko zaugat, baina tristia izango gukek. Gure partetik besterik ez, kontu hori dena konpontzen diren bitartean, zorionak eman behar, gaurkoan behintzat, hori jok uretan erabazi duelako ikusi da garbi egin duela, beste kontu guztiak argitu itzazuen mesedez, eta hurrengor arte ere ondo segi. Hoxe de gure asmoa, urtean irabaztekoa, ez tek lehen da biziko aldea. Urten asko irabazizkio eta baina arte traineru munduan lasai semarregli gaituk. Lehen izan ditu bateklak eta trainerilak, aurki mugik horren Kameratu Espainetan zerbait egin dio eta, oantxe gaude bete-beten, ez? Aber, hemendikan aurrea noaino aliatzegean. Gure asmoa hauxe guan, Jose Luisek esatez zian gaur irabaztez bazan frakaso izango zala eta demostratu ziak egitan nahi zala, ez? Detailetxo bat bukatzeko, kaski eman dugulakoan edo datu hori, lehenengo aldia da, ez? Hori jok irabazten duna txapelketa hau. Bai, eskuz kontra etortzen zaigu, aurki mugik horren ibili eta beti fetxauetan ibiltzaiz kontxako prestakizunak egiten, ez? Eta izaten ditu beti proba batzuk, eta eskuz kontra etortzen zaigu. Baina aurten jende asko zaukau, eta horren poderi joz, irabaz egin dio. Baina horrek ez dira izan nahi urrengo urteetan hola izango anek. Guri eskuz kontra denetatik etortzen zaigu. Lehenengoak beti horlako txezapore berezia duelako, zorionak. Zuei. Sorionak bai Oriotarrei, hor dago gaurko garaipena eta triste doaz San Pedrokoak. Baserri, deskalifikatu egin dituzte ofizialki jadanik eta orantxe ikusi dute Santos jauna, barne linea horretatik bere kide guztiei, entrenatzaileari eta beste jarraitzailei hori adierazten. Tristea da, baina arautegiak hori dio eta itxuraz Donibanekoen untziak duen zulo horrek argi eta garbi adierazten du gertaturikoa Baserri. Tristea da, baina gertatutakoa hau da eta legea bete egin behar da behingoz goiti bera. Bai, dudurik ez do, ez? Beak nik uste dut, ongi onartuko dutela baldin eta horren gauz nabarmena balin bada, ez popa zulatuta balin badago, ez dago istiloaren dudarik, ez?
Eta nik uste, berak legian aurka dauden gauzak inpugnatzen aiden bezala, beak olako gauz garbila ikusita nik uste dut onartu ingo dutela, beren zailkapen hori bertan bera ustea, ez? Ez dut urte haiek hortatik zailtasunik jarko lutekena, dudik ez do, ez? Horrelako estropadain bigarren lekua onartu utzaz bezala hartu eta gero atzea botzi hori, tristea da, ez? Baina nik uste legez beak onartuko lutekela hori, esan bezala gauz nabarmena dagolako zerditik, ez? Zelkapen nagusian, Garaile Orio, bigarren Hondarribia. Ez zuten, hau espero Hondarribiarrek estropada nola joan den ikusiri. Ez da gutxillo gaina, estropada bukatu baino 4-5 segundo arte, ez? Hirugarren Donibaneko arraunlariak, San Pedro kanporatua izan da, azken postuan hor da beraz San Pedro. Honek ez du ezan nahi ezer, hau istripu bat izan da, gertatzen dira horrelako gauzak. Iruditu zaigu, komentatu dugu zuzenean, hirugarren ziaboga hori egin eta gero irik egin duela untzi hori. Bere, ez dakite, kale hori segundu horiek irabasteko irrika horretan behar baino lehenago joan dela bigarren kalera, gero hirugarren kalera pasatzeko eta hor egin dute huts San Pedrotarrek. Bai, hor, badirudi naiz eta guk monitoretan ez ikusi, istripu hor gertatu da, ez? Zuk atxatu bezala, denak eskapo nahi izan dute, hirugarren eta laugarren kale aruntz, ez? Eta behar baino lehenago iriki da, eta Donibaneko orduan zijoan ziabogan sartzea, ez? Eta hor izan du da, ikusi da hemen gero golpetik nola egin duten beren kale aruntz, ez? Eta, karo, gu ez geha konturatu, baina hor izan du da istripu hori, ez? Hor dago beraz, azken datu hori, deskalifikatua izan da San Pedro, garaipen handia beraz Oriotarrek lortu dutena, zailkapenean bigarren Hondarribia, hirugarren Donibaneko arraunlariak. Estatu mailako txapelketarako txartela, Orio eta Hondarribiak lortu dute, Santanderren izango da hori, eta ez ahaztu edozein kasutan, datorren egun hauetan, hau da, bihar eta etzi estropadak direla eta aste artez zarautzen izango garela, Euskal Ligak 2 jardunaldi izango bai ditu ondorengo egun hauetak. Estropada faltarik ez da, Baserri? Ez, orain badago, eskerrak oporretan gaudela eta bestela ezginak iritsiko denetara, ez? Eta esan astelena eta aste arteko estropadoietan haber impugnazio kontu hau bukatu leiken, ez? Hori bakarrezkatu genduke. Aste azkenean lasaiago izango dira arraunlariak, momentuz bete-betean ari dira lanean, atzo kanporaketa, gaur Euskadiko txapelketa, Orio Garaile, bihar Euskal Liga zarautzen etzi ere bai, aste arte zarautzen izango gara, 12 aurrera, zuzenean, handik Euskal Liga horren berri zuen ganatzeko. Ondo izan, eskerrik asko, Kirolas Blai saioa jarraitzen du orain Txemi Galarragaren eskutik. Agur! Agur!